Hirugarren finala berehala jokatzen hasiko dira. Irudietan dituzuen bi bikote hauek. Gorriz Jantzita, Zubizarreta eta Apeztegia. Eta urdinez berriz, Karregal eta Landa. Bi gipuzkoar, Bizkaitar bat eta Nafar bat. Beste Bizkaitar batek behar zuen hemen, Elortzek, baina min hartu du. Bi partida irabazi eta gero, eta pena hondiz, baina ezin jokatu, Enrique. Bai, nun eta Diario Basko semifinalien eta atzamar puntia. Eta atzamar puntia eta ezkero behelegutik nahiz da purtu ez. Gero denpora mordu iten deu zanetan. Galditu Diario Basko eta Zaldiberko txapelketi bisek. Gau ino ez da jogatzen. Karregalekin batera, urriaren 2an jokatu zuen lehendabiziko partida 22-6 irabazi zuten. Lerena eta Altuzarra Errioxarren aurka. Azaroaren 6an berriz ere Karregal eta Elortz. Ormaetxe eta Ander Garbiñaren aurka. 22 eta 8 nagusitu ziren. Eta hirugarren partida Karregalekin Landak jokatu behar izan zuen. Hanak eman zizkieten Apesetxeak eta Santestebanek, baina 22 eta 18 gainditu zituzten. Zubizarretak eta Apeztegiak bi partida jokatu eta igaro behar izan dituzte. Lehendabizikoan 22 eta 8 hartu zituzten Mendean Etxeita eta Erkiaga. Eta abenduaren 11an Lizeaga eta Landa. Beraz, Unas Landak aurten bigarren aldiz jokatuko du Zubizarreta eta Apeztegiaren aurka. Nundi nora joan liteke partida, Enrique? Bueno, ni pentut lehenengo atzi nongo dala. Atzien zageruen gerria ongo dala. Bata biztie debutetako, zeine debutut gero beste gerra bape badau. Ez da gerko partidu bakarrik. Zeinek debuteu hobeto dabilena, generalien harina debutuko dabela eta ni pentut atzi nongo dala joku asko. Ero aurrien bat Zubizarreta tekniku egu da. Bai, Karregalepe defensa ondizedeko eta ondo badauzen, ni pentut partidu gogorra izango dara. Atzelari biak Unas dira izenez eta biak Baikorekin ari dira aspaldi entrenatzen. Claro, da gorako pustu zeinek harrapau horri interesado. Hemen irabaziarren ez dugu esan gure pasauko dienik, hori enpresako tekniku ikuste biaken. Hasi da Binakako Olazar txapelketako finala. Zubizarretaren gantxoa. Botearen zain gelditu da eskubia sartzeko. Unas. Zubizarreta. Apeztegia. Zabaletik orain Elizondoko atzelaria. Ezker Hormaren bila. Utzi Zubizarretak. Ies egindakoa Apeztegia. Karregal. Onna eskuinka da. Errebote inguruan. Landa. Gehiegi zabalduko da pilota hori. Bat eta utz. Gorri. Pelota zu Apeztegia na. Arrapadu leku honi ninjaut. Peloti bonino zeba purtsu eta zera. Jo behinin bida. Zazpizen boti ireinin bizako. Beniat Zubizarretak Diario Baskoko finalerako txartela eskuratu zuen, baina ezin jokatu. Ahoan izan zuen arazo bat medio, baina egun batzuk pasa. Eta etortzeko moduan izan da Ataundarra. Duela 3 urte, Lauterdiko txapela atera zuen hemen. Sekulako erakustaldia eman da gainera. Bai. Aristegin kontra. Binaka ere Olazar torneoko finala irabazi nahiko du. Apeztegia. Landa.
Sotamano Karregal eskatu arren. Gaizka sartu da, atzera Apeztegiak, oso ondo. Ordu Beñatek, gantxoarekin ez du asmatu, Karregal. Atzean nagusitu nahian, Unas Landa. Ordu Oiartzuarrak. Apurka. Nagusitzen hasi nahi. Arroegia txokoan utzitako parada hori. Landa. Atzelariak berriro lanean. Ona gantxoa. Eraman Zubizarretak, atzera Karregalek. Sotamano, Apeztegiak, hasiera ona izan du finalak. Bai, beste partidu ginez da, noinguek, gero ez dakit usan, zeiduko da, behazi ondo indi behintzat. Apeztegia. Landa. Karregalek txokoan utzitako horretara ondo iritsi da baina ez dio zukurik atera gero, eta gutxa aurrengoa. Gorrien alde kinelak 155, da Urdin alde 55. Landa da honean dabil azken aldian, eta behar bada horrek ere izango du pronostikoan zerikusia. Karregal Euskadiko txapeldune bera da, eta azti honetan Bizkaiku irabazi dute. Karregal partidu honak egiten dabil. Hemen nipentan gorri hongo zala gaur jentia, beti Urdinen alde hundiz ez da, 55 da 55. Bueno, alde bizta du jentia. Nazioen ligan ere nabarmendu zen. Gaizka Karregal. Galda Kostarra. Apeztegia. Ezker Hormaren laguntza zerantzun dio sakeari. Ies egindakoa, baina barruan. Landa. Ona, eskuinka da. Apeztegia. Karregal bila, baina badazpadare ondo lagundu dio. Unasek, golea Apeztegia. Ezkerkada bikaina izan da. Landarena, orain berriz eskubiz. Ezkerrez jarriko da kantxaren erdi-erdian Karregal gaiztotu pilota paretaren kontra. Atzera egin behar Apeztegiak. Karregal txokoan utzitakoa, ondo Beñat. Unas. Erra, eskuinka da hau ere. Oso ondo Apeztegia. Gantxo hori ez da nahi bezain ona atera. Apeztegiaren zat aukera, pelote bat parekatzeko. Karregal, bihurritu egin nahi zuen, baina erdia gelditu zaio pilota eta aprobetxatu duzu Bizarretak atzeratzeko. Ezin Landak, bigarrena gorrientzat. Kantu gogorra jogatu da baina. Oinen jaben zera, gero betako daulapen donik, Ekin luzera, gortzek fineu. Tantu kitxeu galdu. Buena eta naiz da Urdinek golpe gehiago gizen, horongo da gerria. Aurrelariak erakusten ari dira, aire ez tantoak bukatzeko asmoz etorri direla Zaldibarra, oraingoz ez dute lortu, baina borondatea badute. Eta atzelarien arteko lehia ikusgarria izan da, lehen dabiziko tantoetan, eta segi dezala alaxe amaitu arte. Ipar eta Zubizarretak, gelditu eginda kantxaren erdi-erdian. Landa. Gora. Gorputza zuzen jarri du, pelota Ezker Hormatik gora joan etzekion, baina gora aurrean joan zaio frontisean. Bai. Jotien, joguri ez. Pelota zonuk ideu, ondo jotako moduen. Baina, goiko txapara.
galdutzat hartu diogun bigarrena landari. Landape jo gehiago ondino, gaztetxu beti zen da, jo errezeku galdu gazko, Baina alde horretatik ere ikasi du. Ikasten ari dela ikasten askoz gutxiago galtzen. Gara, hori esatea nahikoa, pelota errazen hautsa egiteko. Horre bizek ikusi bidabe, eitzen dana eta eitzen ez dana galtzen dana. 2 metroko mutil puska. Ezker eskubi pilota gogor astintzen duena. Etorkizun ona duena. Badute, itxaropena mutil honengan. Bai. Badeko, ikesten ez dana badeko horrek, oin ikesti. Keinu Karregalek, gozatu gabea landak. Ezkerrez egindako bipareta efektuarekin Gaizkak, ona bolea oinetara. Asko behartu du, baina ezin bukatu. Landak atzeratu, ea boleaz nola defendatzen dan, kanpora joango zaio. 2 eta 4, ondo mugitu ditu Karregalek aurrelaria eta atzelaria. Bat ondo hartzen da urdinek, gitzitzen jokatute eta zera, bat ondo hartzen da. Karregalek pelota asko iztotza landai, pelota franku eta horti minazko hilik defensarako, da ero joteko dugu. Atzelari asko posten da, hemendik 7 kuadronatzetik ibili pelotan, han aurrien leguko horrezean pelotak hartu, alden ditzoten da. Eta keinuekin ere asmatu du Karregalek. Bai. Veterano txuna bada, Bera veterano txuna, 26 urte. Bestiek zarrena presematuko txua, 20. 26 da apur bat ikisteko denpori bada. Pilota aldatu egin dute, nor da pilota gilea? Pelotak norena dira, hirugarren finalean. Pumpanak. Beraz, Zulaika eta Zerbinorenak, lauterdiko partidukoak eta hau berez Pumparenak. Baina Zubizarreta. Landa, oso. Atzera Oiartzuarrak, Armarrak entzun ditugu jendearen artean. Hirugarrena, oraingoa Ezkerrez, luze hau ere. Karregal, Zubizarreta. Lesio gaiztoa izan zuen belaunean Ataundarrak. Denbora asko egin zuen kantxetatik aparte. Baina itzuli da eta ari da pixkanaka bere jokoa eskuratzen. Una Xapeztegiak atzeratu. Labur xamar gelditu zaio, baina oso pelotaria da Elizondokoa. Goleaz Zubizarreta. Ezkerrez baztertu Karregalek eta aukera ona etorri zaio gero. Boti bolea. Easo Beñatek, bipareta hori arrepatuko du, erraz gainera Beñatek eta kontrarasoan min egiten saiatu. Hortxe du Beñatek, eraman Karregalek, defensa lan hobea egin dute erasokoa baino. Biparetaz Zubizarretak bukatu duen arte. Bai, horre, tantu una jogatu da, bai, horre Zubizarreta beti zena maizua, da oin behorren zena erakutsi da. Horreka, anaiza bizok, horretan horreko jokuen, honen ari. Nireitz Zubizarreta da anaia zaharra, baikokoa, aurrelaria. Bigarren mailako txapela mordoa irabazitakoa. Eta indar gehiago balu Enriquez egoten litzateke. Baina hori ikesten ez da, hori ez da, ikesiku badeko, baina. Ez ikasi eta ez erosi. Ez ikesik ez erosi zilik egin hori.
Berdinketa bakarra orain arte, banakoa. Gorriak aurretik dabiltza. Naita atera du erdira Zubizarretak eta tanto. Esku berotzen nabil dabe, eitu aproba batzuk Zubizarretak eta hori pentsatukia ekarri dauna da eskumena zaketia. Nik beti pentsatu izan dut, sake hauek aiztoa direla eramateko. Azpitik erdira emanda dijoazenak, erne. Horrezku jorondo sartu bizako, ero zorbaldatik, ero garritik ebantzin pelotiei. Zuzen jo ezkero, erutik zaila izaten da. Zubizarretak, laburra ateratako sakea. Apeztegia, oso hasiera txukuna, eman dio atzelari nafarrak finalari. Karregal. Ona, oso zehatza izan da txokoan efektuarekin egindako errematea bainat. Bai. Zubizarretak bertan begiruk idu eta gero berak amaitu. Ederki ikusiko dugu hemen. Bai. Bertan zen, baina ez dio denborarik eman hilda utzi baitu pilota. Eta Unai Apeztegia, Unaxen aita, semearekin hitz egitera. Eta bainatekin jakina. Eta irudietan ikusi ditugu emakume pilotariak. Arrate Bergara, Leire Garai, Amaia Aldai ere ikusi dut lehen. Miren Larrarte Bera botilero lanetan aritu da. Agrilia. No, nada hori, neskako agrilia frontala lan etortia oso ondo. Apeztegia. Unairen semea. Unai Aspen ibili zen, debuta enpresa horrekin egin zuen, baina azken urteetan Baikoren elastikoa jantzita ere ikusi genuen gaur egun. Baikoren ari da tekniko lanetan. Zazpi eta Bigorri, lehen da biziko etenaldiaren ondoren. 10. tantoa jokatzera atera dira lau pilotariak. Erresto ona, Landarena. Ondo bitxi da eta ederki atzeratu du. Pilota gurutzatuz, Apeztegiak. Landa. Apeztegia. Zubizarreta. Oinetara gantxoa. Botera jarri da eta atzeratu. Aurrelari gorriak. Gozo, Unax Apeztegia. Seguru, Bape galdu barik eta beti peloti aurrelari zeiken dut orgoizen ipintzen. Ofizioaz. Gantxoa Zubizarretak. Golea luzea. Ez dio besoa atzeratzen utzi Landak eta kexu zen. Bai, ez dut hori nire utza bulta moto. Bai. Ez da kuesa kontu betu besuaz pelota dira badauna. Josean Sagasta, gertati bertara jokaldia ikusi duen epaileak ontzat eman du. Eta tantoa aurretik doazen entzat. Alderik handiena, 6 tantokoa, baintxe duten hau. Atzakaldien atzaka joan ikutu zana. Hainoz hori bezuen barruan hartuzko kontra ezu miniteko gona izaten da, tirikaria. Sake ona, tanto, meritua sakatzailearena. Bai, sake ona. Sake laburra. Aurrez beste bat egin du, baina ura
lanak eramateko modukoa eskubiz, hau berriz oso bihurria zen. Justo, pasó de Umarri, ja. Zubizarretak eta Apeztegiak bederatzi, Karregalek eta Landak 2. Favorito hemen bildu den jendetzarentzat urdinak atera dira, baina momentuz ez da pronostikoa betetzen ari. Egia da, alde handirik ez dagoela. Egunetik 55 urdinen alde eta 55 gorrien alde. Baina oraindik ez gara finalaren erdira iritsi ere egin. Zubizarreta. Sartzeko aukera izan dezake. Oso ondo. Karregali ez dio zertarako aukerarik eman. Goxo utzi baitu pilota txaparen gainean hilda. Bai, Karregale pesabale duz zabala, bezaintzio inguri zen daute, zabarre enjau lehenengo pozua. Daba behin poizu bat alde bat, baina ezkero bestera jutia zaila. Baina Zubizarreta. Landa. Apeztegia. Ona. Bi atzelari hauek Nazioen Ligan finala jokatu zuten. Eta Landa jokatu baino lehen aldatu egin zuen hautatzaileak. Bernaola plazaratu zuen Oiartzuarraren ordez. Garaipena Espainiako selekzioak lortu zuen. Eta bikote haren atzelaria hauxe da. Unas Apeztegia. Bila Zubizarreta, ona gantxoa, oso ona. Erraz, ari dira, Enrique. Bai, Apeztegia oso partidu ona jogatzen galdu ez, atzi nentzin, errula ezei pelotik kendu beti, entrega ez, da fin, tantu amaitzen. Lan nahin je tantu amaitu, beti noeren aldera tantu. Bigarren erdia falta zaie Zubizarretari eta Apeztegiari. Aldatzen ari da sakea Tauderra. Landa. Karregal. Azken aldian jokoan sartzeko aukerarik ez du izan. Galdako zarrak horrek esan nahi du. Landa ez dela agintzen ari. Asko arriskatutako dejada izan da urrutitik. 12 eta 2. Zerbait egin behar da dukete, Enrique. Ondo urten balotzabe igularra par. Ze gani inekideta. Iruditzen zait, animikoki amiltzen ari ote diren edo. Animikoki pixka bat partida galdutzat ematen hasiko ote diren edo. Kezka hori. Ja, motibu badek ez animikoki hastako galtzen. 12 tanto egin ezin. Eta aurkariak nortzu diren kontuan hartuta, batzutan gorabera gehiago dituen pilotariak izaten baldin badira aurrean, behar bada itxaropen gehiago ere bai, baina kasu honetan oso pilotari seguruak dira aurrean dauzkatenak eta haize alde dutela haien kontra jokatzea. Ezin Landak. Handitzen ari dira zuloa, 13 eta 2. Aurretik dira gorriak eta Unas Landa sarre bizian etorri da esertzera. Azarri botile jetxako, monbider peloti, monbitzako.
Hor dauz, da dominio hitu eta, gero, hasiera ona. Eman diote lehen dabiziko bizpairu tantoetan, denak parte hartzaile, denak asmatzen, baina era bat hautsi da, binakako finala, Zaldibarren. Iaz galdu egin zuen Landak berak finala, Egigurenekin, Fernandez eta Lozaren aurka. Errioxarra profesionaletan ari da gaur egun, eta banaka jokatu zuten finalistetako bat ere bai, Enrique, Rekalde. bai. Eta duela 2 urte jokatu zutenetatik ere, badira, pasatakoak, Unai Amiano esaterako, Murua eta Lizeaga. Beraz, azken urtetan finalean ikusi ditugun pilotariak hemen, Zaldibarren profesional bilakatu dira. Duela 3 urte, eskuza esaterako. Beraz, azken 3 edizioetan finalera iritsitako. Morga burruan izango da. Morga urte bete lehenago. Atzera. Datorun urtein jogatzen da bilenen bat faltako da. Bai. Oso eskuinka da ona Pestegiak, 14-2. Apestegiak gogu ez da injerra zetorretxe dute, galdu ez da emoten da dominio egiten dut eta horreta da bulta emoteko partidu beste joku bat eta bida. Orekari gabeak aurko lehenengo finala, berdin bigarrena eta oraingoz. Bai, hirugarrenak hirureko. Hirugarrena ere, emozio hori gabea. Ezkerrez jaso du sakea Landak. Gantxoa Karregalek. Pestegia. Eskuinka da Nafarrak, eskuinka da Gipuzkoarrak, utzi Zubizarretak azkeneko unean, eta hortxe du nagusitzen hasteko aukera Landak ez du aprobetxatu, baina tanto izango dala ere. Nik uste atzerago jo nahi zuela. Bai, atzera joten junda, ez da ondo jarri, zuluera joda, hori da, ez talako jarten pelota dago ondo. Atzerako intentzioa zuluera jota tanto injete, bueno, suerte, kio. Eztabaidaren bat badute Karregaldek edo Landak zalantzaren bat asmatzen baldin badute izan litezke tanto batzuk egiteko gai eta aldea jateko gai. 3-14, aspaldi tantorik egin gabe Urdinak 10-8 partziala sartu diete aurkariek. Berreskuratu du sakea Gaizka Karregalek. Apestegia. Gora Landak. Oso atzera bidaliko zuen. Azartetan da benien, goiko txapara joten dut. Azartetan ez da benien, bajo ezin. Finali gabe geldituko dote gera, hirugarren partido honetan ere. Ba, ez dakit. Darien pelota hobi hartzie joteko gatsa da. Profesionalen partidutan jardunaldi honetan izan dira halako emaitzak hasieran eta oso bestelakoa bukaeran eta halako zerbait espero dezagun hemen gertatzea. Gutxienez, pilotazaleak azken partidarekin gustora joan daitezen. Eskubi zuzen jotako pilotaka da
Carregal sartu behar ikusten du. Goleaz, eskatu apestegiak. Da txarra. Hortxe du Beñatek. Carregal, Beñat. Orain bai txokoan. Iritsi da Carregal, bipareta. Amasei garrena. Ezin topoi zulorik ezelan betantu ditugu. Gorjoko ondo jogatzen, Bai. Gorjoko euren partidu egiten da oso ondo, eta lehenloko ez egin horik, eta tantu amitzen. Hor azken unean Carregalek barrura egin du zuzen segi beharrean Zabalera. Eta hor galdu ditu iristeko aukera guztiak. Zubizarreta eta apestegia oso aurretik. Landa ezkarrez jarriko da. Apestegiari motz gelditu zaio, baina pelota txarrik ez dago. Elizondo harentzat hortxe duen Nasek. Errebotera bialtzeko modukoa. Ez du arriskatu nahi izan. Utxe egindakoak bai baititu. Ematera joan denean. Zubizarreta. Landa. Konfiantza gutxirekin orain emateko. Bai, konfiantza galdu dut koitu pilota batzuk, eta baina frontixen erdixen joten hasi da. Ezkerrez gehiago arrotu du. Carregal, botera jarri, ondo gurutzatu. Iritsi da Beñat, goleaz orain Bizkaitarrak. Apestegia, hau bai, ederki atzeratutakoa. Ondo Landa. Beste bat. Hau ere bai, ederki gurutzatutakoa. Oso ondo. 17 garrena. Ez dago hobeto jokatzerik, Unes? Unes hobeto jokatzerik ez dago. Oso partidu hona egiten dabil, jentik ikusteko moduen aldi da dela nintzat, gaur bintzat. Hirugarren aldiz, partida etetera etorri dira. Carregal eta Landa. Lehen da biziko finala. 22 eta 7 amaitu da. Enaraga Mindek irabazi dio Laia Salsamendiri. Bigarrenean, Joanes Zestauk 9 tanto egin dizkio Arkaitz Muruari. Eta aldea oraindik ere handiagoa da, hirugarren finalean kontrakoa espero baldin bagenuen ere. 17 daramatzate Zubizarretak eta apestegiak, 3 baino ez Carregalek eta Landak. Tanto falta zaizkie Beñati eta Unasi. Sake luzea Atondarrak. Zubizarreta, Carregale deja da. Landa. Carregal. Ondo, apestegia. Eskatu eta pelotaren bila joan, begira, errebotean jarriko du. Ez da iritsi, eskua Landak sartu duelako, baina behartuta oso. 18 eta 3 den ari da ondo egiten apestegia. Ondo eta ondo hartzetu nien, ondo markaute pelotazuk edarra joge, bai, oinbe, 7 gruen boti ere itza peloti daiz. Errebotera, sartuko zen, jodezpa laua hor. Eolo pelotazu jota errebotera sartzi guztu emoten, zigean ondo jota. Ez, erosein sartzen da, bena.
Baina Zubizarreta eman egin dio errestuari Landak. Zabalera, Apeztegia. Bizkarra erakusten behin eta berriro Nafarra Gipuzkoarrari. Moztutako orain, Karregalek jaso, Zubizarreta keinu, atzera, tanto. Ezin dute. Ezin dute zein. Ezerrin desatzi. Keinuarekin begira, tanto erdia. Jokoz kanpo gelitu da Landa eta Dotore aprobetxatu du Apeztegiak. Bukatzetik gertu gaudela ematen du. Gertu dago, 20. gantxoz baina Zubizarretak egin eta gero. Partida erdirako Enrique. Bai. Aipatu dugu ja partida irabazteko esperantzak utxiriak egin ikusten genituela atzetik zijoazenak. Azken biak falta zaizkie. Utzi Karregalek Landari. Apeztegia. Egoki atzeratutakoa alturarekin. Keinu berriro Zubizarretak, Apeztegia ze pelotaka da jo duen berriro. Dan ari da gozatzen. Bai, dan da gozatzen da pelota onak hartzen ondo, baina ondo jokatzen, eta zer izot. Leloke jakitzin, seguru, eta zer izot. Baina Zubizarretaren azken sakea izango da. Tanto Dotore eginda amaitu nahiko du, ez du bera nahi zuen tokian ipini, baina nahikoa izan da erantzunik ez izateko 22-3 erabat desorekatuak izan dira, 3 finalak. Emakumeena lehen da bizi, lauterdikoa ondoren, eta binakakoa azkena. Ez dakit, halakorik gertatuko zen inoiz? 3 partidu egolan zertzaik enazako horretan. Baten bai, favorito klaruek izen da Zahalegit Begino, Kinelak eta danak eusen kontrara, da arepe bizenero, 3 gatu ziren, arepe kriston frakazu joven. Espaldiko kontuak dira, Zahalegit eta Begino. Bai, arrezkero enazako horretan holako zerreundik ondanik. Una Apeztegia berela etorriko da. Eta berarekin hitz batzu egiteko moduan izango gara. Bueno, Unax, zorionak. Ni esker. Haze partida egin duzun. Bueno, bai, hasieratik ongi sartu gara partidunez, beraiek hor opari bat egin dute eta guk partidun hor segitu dugu eta konsegitu dugu beraiek partidutik ateratzea eta ez aukerik emanez gero partidun sartzeko. Eta gozatu ere egin duzun, Majo. Bai, behin ja hasieran tensionatu hasi naiz, baina gero ja bentaja hartu dugunen lasaitu egin naiz eta gero ja disfrutatu dut, bai. Bueno, Unax Landa partida honak egiten ari da, baina adibidez Nazioen Ligan mendean hartu zenuen, gaur ere bai, eta horrek zerbait esan nahiko du Apeztegiaren alde? Bueno, Landa ere asko jokatzen azken aldin, txapelketa asko irabazten nahi da, bizan dutan atzera jobenetakoa da, eta bueno, irabazta ere seinale hona izango da berai, bai. Bueno, urte hona izan da zuretzat, ez? Bai, ez, urtea lesionatu sinun behatza utzita, baina gero, kontinua izan dut, eskutik ere azken aldian ongi nago eta gustura hain disfrutatzen jokatzetik, bai.
Aspaldi Baikorekin entrenatzen, ez dakit aurrera begira ze itxaropen daukazun? Bueno, gure lana azio honetan txapelketa onak egitea da, irabaztea txapelketak, eta bueno, hortik aparte ez dago gure esku pauso ematea da ez. Horren urtean hemen jokatzeko moduan izango zara? Aukera balin badut guzta, etorriko naiz berriz jokatzera bai. Erki, eskerrik asko. Mila esker zuri.